Haupa, arratsaldeon, badakizue bestela ere ostiraletan zine kontuak izaten direla gurean nagusi, baina gaur are eta arrazoi gehiagorekin, ze albiste onak garesti dauden honetan, zinemak berak ekarri dizkigu asteko albisterik onenak. Batetik Berlinalen, Esti Urresolaren pelikulak sekulako arrakasta 20.000 especies de abejas. Lehenengoz, Euskal emakume zuzendari bat, bertako jaialdian eta lehenengoz ere euskera entzun ahal izan dela bertan. Jakin dugu gainera aste honetan ere, Malagako jaialdian bertan izango dela pelikula hau, baina ez da Euskal ordezkaritza bakarra izango. Sai honetan ere hitz egin genizuen, ezta, En Buenas Compañías pelikula egiten ari zela Silvia Munt, hemen bertako ekoiztetxekin, aktorekin eta ura ere jaialdi horretan izango da. Beste albiste hon bat, zinea garesti dagoela zenbatetan esaten dugu, hemendik aurrera bidaiariak edo ikusleak zinera joateko 2 euroko deskontu zuzena izango dute hainbat pelikulek. Eta zein izango da pelikula horietan lehena? Hortxe, aste honetako albiste hoberenetakoa ere. Gaur bertan estreinatzen dela behingoagatik, Irati pelikula ikusmina bat zegoen, estreinaldia ere atzeratu zen, danak pelikula hori, Paul Urquijoren bigarrena ikusteko irrikitan, eta gaurtik aurrera aukera horixe izango dugula gure zine aretoetan. Beraz, euskararentzat ere, albiste honak eta horregatik saioa euskararen etxean hasiko dugu, bertan ere egokitze eta biziberritze lan batzuk egin dituztelako, eta beste itxura hartuta dator. Gerora, asteko protagonistetako bat Paul Urquijo, hemen izango dugu gurekin, eta berak emango dizkigu pelikularen xehetasunak, eta berak kontatzen ez dituenak off the recordak edo kanpoan geratzen zaizkionak, Ander Barinaga Errementeriak ekarriko dizkigu, ze berak badakizue zinea ere beste begi zorrotzago batekin ikusten duela eta. Gogoratu non topatuko gaitu zuen, Txiolandian, itzokei, bekomarra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei abildua eitb.eus. Iratik badu ez da mundu magikoa, sorginak eta halakoak. Eta zer kasualitatea, ibilaldiak ere aste honetan bertan aurkeztu duela bere abestia eta bere bideoklipa, eta bertan ere abiatzeko zer eta sorginak dantzan. Turrun hotxa, aurten Ondarruko Zubizar ikastolari egokitu zaio ibilaldia antolatzeko ardura, eta ura iragartzeko bideoklip dotore hauxe osatu dutela. Thank you, Sofia. I live here the Oscar, but I want to you. Bost disko eta 101 kontzertutik gora eman eta gero, Untza taldeak alaxe iragarri duela, ezta? Aldapangora dute bere kantu ezagunenetakoa, eta aldapatxua gertatzen ari zitzaiela azken aldian taldea aurrera ateratzearen lana, eta horregatik agurra iragarri dute. Azken kontzertua urtebete barru, 2024ko otsailean izango da, hori bai. Horixe zan, ja pixkat nekatuta geunden. Aldapangoran buma izan zenetikan, 20 urtekin harrapatu zigun aldapangorak, eta
eta orduztikan pixkat ibili gea diskoa gira pixkat zurrunbilo horren barruan, oso gustora, oso nekatuta baita, eta horregaitikan erabaki dugu pixkat badala momentua deskantzatzeko. Gaina 20 urte ingurukin hasi ginala. Eta bain dazka 30 urte inguru, gure bizitzak asko aldatu dira, eta bai behar dugu deskanso bat egin, pixka bat, gure bizitzako beste aspektu batzu ikasuiteko, eta pixka bat arna sartzeko. Alaxe, batzutan gelditzeare komenigarria izaten dela, nondik gatozen ikusi bai eta nora joan nahi dugun, eta Euskararen etxean ere antzeko zerbait egin dute, ibilbide oparoa, orain artekoa, baina garai berrietara ere egokitu beharra zegoenez, bestelako itxura eman diote eta are interaktiboagoa bihurtu dute. Helburua berdina, Euskararen bizi berritzaren prozesuan, zenbat eta zenbat jendek zenbateko lana egin duen erakutsi, nondik gatozen, noragoa zen, erronkak zein diren, alde baikorra bai, orain arte lortutakoaz harro, baina aurretik ditugunekin ere kezkatuta. Eta jakiteko, zenolako itxura duen, bertara bidali dugu gure lankidea, Iban Bengoetxea. Iban, arratsaldeon, ze itxura ikusi diozu Euskararen etxeari? Itxura ikaragarri ona urko. Benetan hemen Euskararen historia ezagutu nahi duenak galtzeko bezalako mundua eskura izango du. Arratsaldeon eta arratsaldeon itzokeiko ikusentzule guzti, eta niri harrapatu nauzu hemen Euskararen aniztasunarekin jolasean kanpai honen inguruan, baina nik baino hobeto azalpenak hemen ditugun lagunak emango dizkizue. Jurdana eta Xabier, arratsaldeon ze moduz? Arratsaldeon oso ondo. Arratsaldeon oso ondo. Zelenik eta baina koka gaitezen? Bueno, Euskararen etxean gaude, hau Bizkaiko Foru Aldundiko eraikin bat da, eta bertan Euskararen alde lanean ari garen entitateak elkartzen gara, eta gure eraikin honetan badaukagu Euskararen interpretazio zentroa, eta hauxe da une honetan bizitatzen eta gozatzen ari zarena. Harreran, ongi etorria ematen digun Kirmen Uriberen poema bat dago, munduari begiratzeko modu bat izenekoa, eta hori da erakusketa hau inspiratu duen elementua. Orduan, hori, mezu hori aitzaki hartuta, Euskararen inguruan jakiteko eta gure jakin-mina asetzeko moduko erakusketa erakargarri, jostagarri eta eguneratua antolatu dugu. Bueno, Xabier, eta atetik sartu gera, eta ispiluz eta argiz eta mundu koloretsu honetan murgildu gara, zer dago hemen lehen areto edo lehen geldiune honetan? Euskararen amaiererik gabeko irudia eman nahi da, gela hau da, amaiererik gabeko gela bat, eta Euskararen irune biltzen dira bertan. Hor daukago alde batetik komunitatearen garrantzia, komunitateak, euskal komunitateak, euskara sustatzeko, mantentzeko egindako lanaren erakusgarri. Bestea izango litzateke transmisioarena, bai familia transmisioak eduki duen garrantzia. Eta baita ere hezkuntza bidez egindan transmisioa, lehenengo ikastolen bitartez eta hori dago ikusgai bigarren kanpaian, eta hirugarrenan euskararen aniztasuna. Aniztasuna zentzu zabalean, bai euskalkien aniztasuna eta bai gaur egun ditugun euskalistunen aniztasuna. Berdin atzerritar euskaldun berri baten euskera edo ondarrutar baten euskera. Gure helburua izan da mezu positibo eta baikor bat eskaintzea. Ahaztu gabe euskarak eta euskaldunok gaur egun ere erronkak ditugula. Ez bakarrik informazioa jaso, baizik eta bisitariaren parte hartzearekin bultzatu nahi dugu hausnarketa ere sustatzea eta aldala hurbiltzea euskarara, ezta? Guazen beste txoko batetara. Txapela. Hemen adierazi nahi duguna euskara hizkuntza ere badela. Bere historian zehar beste hizkuntza eta beste kultura batzuetatik hitzak hartu dituelako eta bere hiztegi barrura sartu dituelako. Eta hemen daukagu artxibo lexiko sonoro bat, eta bertan entzun ditzakegu jatorri ezberdinetako euskal hitzak. Artxibo lexiko sonoro etxean entzun duenak, ez beldurtu, oso politia eta interesgarria da, ez da, Xabier, adibidez, arabiera, latina, zelta... Hartuko dugu hau, arabieratik hartutako hau. Txoko.
Horrela agertzen dira artxibo honetan hainbat hitz, eta irekitzen dugunean, entzun egiten dugu, eta ikusi zer adierazten duen. Eta txoko hitza arabieratik hartutakoa da? Bai antza. Entzune, jaun Andreo. Txoko. Euskarak hartu ditu, jakina, gainerako hizkuntzen, inguruko hizkuntzen eragina, baina euskarak ere mandu. Aurrez aurre daukagun, beste modul honetan agertzen da, euskarak inguruko hizkuntzei batez ere gaztelaniari egindako ekarpena. Bai, hemen ahalegindu gara euskararen historia laburbiltzen. Euskararen historia ez da hizkuntza handi baten historia, eta ez da izan jarraia, eta ez da izan ez du izan behar bada gobernu handien bultzada, babesa, baina bere historiare badu. Eta hemen agertzen den lerro hau da azken finean, horrek adierazi nahi du, Axularren esaldi famatu batez, dabilen harriari esaio goroldi horik itxasten, orduan, hau izango litzateke harria, eta, hari honen bidez jarraitzen dugu, atzetik aurrera, euskararen historia. Hemen azken finean nahi duguna da bizitariak irtetzea, euskararen inguruko ikuspegi baikor batekin, lehen Urdanak esan duen moduan. Orduan, badaude lagun asko euskarara hurbildu direnak eta haien lekukotzak jaso ditugu hemen. Eta orduan, hemen daukagun pantaila honetan ikusi ahal ditugu testigantzak. Modulo hau asmoa daukagu osatzen joateko testigantza berri gehiagorekin, baina nahi baduzue ikusiko dugu adibidez Jana Lanto, Bilbora etorri zen Erasmus ikasle bezala eta aurkitu zen gaztelaniaz aparte bazegoela beste hizkuntza bat eta hori izan zen beretzat euskararekin maitemintzeko unea eta ordutik ona entzuten dugu nola euskaraz hitz egiten duen eta berak sustatu zuen euskararen irakaskuntza bere jatorrizko Finlandian. Txoko honetan murgiltzeko ere niko ikusi dut silueta hori ere ez dagoela horrela iritzira eginda, ez da? Ez arrazoia daukazu, Fabrice Aldaiturriagaren figura erabili nahi izan dugu euskarak plazara irtetzeko gogo eta behar hori adierazteko. Bera izan zen emakume musikari edo kantari eta panderojole bezala euskara etxetik kalera edo plazara atara zuenetariko bat eta bere adibidea erabili nahi izan dugu hori irudikatzeko eta azken txoko honetan hori da sustatu nahi duguna, ez? Alde batetik hizkuntzak eskaintzen duen hori eta gizarteak eta historian zehar gertatu diren gertakari guzti horiek ikusi ondoren gure kontzientziatan eragitea eta gonbidatzea gu ere historiaren zati izan gaitezen. Lan ikaragarria egin duzuela esango nukenik, eta honek merezi du oihartzuna, merezi ditu bizitak, zer esango diogu horre etxean dagoenari, guztiz eraberritutako txoko bat dela. Euskararekin ondo pasatuko duela, irtengo dela zentrotik ikuspegi alai eta optimista batekin euskararen inguruan, eta gainera zentro berritzaile, parte hartzaile, eta nire ustez gusto honez egindakoa, beraz, momentu edo, bizita alai eta txikima pasatzeko oso leku aproposa. Etorri, euskararen etxera, eskuzabal hartuko zaituzteta. Agur! Agur! Bai, kuadrilla. Horixe euskararen etxea, baina zorionez euskarak baditu 11 etxe. Eta gure gaurko protagonista nagusia arabarra izan da, uste dut ere azpimarratu beharra dagoela, Araban bertan ere euskararen alde ari direnen lana. Eta horregatik bada beste etxe bat, kasunetan Aiaraldean, 750 metro kuadro dituena, eta bereiek hala diote, amesteko eta bizitzeko. Bertan dute egoitza esaterako Aiaraldea komunikabideko lankideak eta bertan ere antolatzen dituzte hainbat kultur ekitaldi, feminismoarekin lotuta, elikadura sobiranismoarekin lotutako ekitaldiak, badute bertan ere ez da ekonomato moduko bat, eta guzti hori oso eraikin berezi batean, arkitektura ikuspuntutik ere zer esana eman duena eta sari asko jaso dituena. Eta bertan izan da Estela del Barrio, gure lankidea. Zer da Aiaraldea ekintzen faktoria?
Bueno, bada Euskararen arnasgune bat, eta nolabait ere gure baiaran Euskararen bueltako zerbitzu ezberdinak edota komunitaterako zerbitzu ezberdinak sortzen ditugu, eta horretarako faktoriak baditu lanildo ezberdinak. Luzera gehien daukan edo ibilbide gehien daukan hildoa komunikabidea da, baina gero baditugu bestelako hildoak, ala nola hezkuntza, elikaduratu burujabetza, kultura, ekonomia sozialatzailea, feminismoa. Proiektua komunikabidearena eta ibilbide gehien daukana sortu egin zen 2010ean, nolabait ere lagun kuadrilla bat ikusi zuen beharra eta nahia azken finean eskualdean euskarazko komunikabide bat egituratzeko eta osatzeko. Orduan lagun kuadrilla horreri forma ematen joan ziren. Orduz geroztik komunikabidea etengabe hasi da, eta asko dira gaur egun proiektuaren parte direnak. Gaur egunean komunitatean 520 inguruko unitate familiar bazkide ditu, eta gero gaude 15 langile baino gehiago plantillan baita ere lanean honen atzean buru belarri. Orduan hori komunitatean hitza da eta handia. Euren lurraldera mugatu beharrean, inguruko beste udalerri batzuetara ere zabaltzen saiatzen dira. Aiaraldea ez dugu aintzat hartzen bakarrik geografikoki Aiaraldea ulertzen dena, baizik eta aiaraldeotarrak nola sozializatzen dugun eta horren arabera aintzat hartzen ditugu bestelako udalerri batzuk, ez? Eta hor barne biltzen dira alde batetik Arabako 5 udalerri, Laudio, Amurrio, Aiara, Koherriak, Okondo eta Artzeniega, eta bestalde Urduña, Orozko, Arrankudiaga, Soio eta Arakaldo. Orduen, nolabait ere hori da gure aiaraldea kontzeptua. Guretzat importante izan zen bere garaian, hori, aintzat hartzea gu nola bizi ginen erabakitzeko gure hartzaileak edo gure komunitatea nola ulertzen genuen. Alde askotatik, proiektu hau matrioska baten logikarekin ikusten dugu. Ez bakarrik alde fisikotik, non eraikin multzo bat beste baten barruan sartzen den. Ikuspegi sozial batetik ere, gizarte harreman ugari beste sare orokor baten barruan gertatzen dira. 2023an jaso zuen Euskadiko arkitektoen elkarlegotik saria, eta sari horretan batez ere nolabait ere goraipatu zen espazioaren balio soziala, balio eraldatzailea eta balio komunitarioa aintzat hartuta nola zegoen eraikita, eta baita egin zioten aipamen bat azkenean dagoela pentsatuta ahalik eta jasangarrien izateko espazio, eta hori ikusi daiteke daukagun sistema geotermikoan, ikusi daiteke egurrezko etzoletan, fotovoltaikotan orain instalatu berri daudela, eta bestelako espazioaren artikulazioan, eta baita ere eguneroko erabakietan ikusteko zerosketak edo nola egin gauzak. Adibidez kantinan bertoko produktuak, ekologikoak, eta horren alde egiten dugu apustu, orduen. Jarduera asko egiten dira egunero faktorian. Kontzertuak, hitzaldiak, ikuskizunak, tailerrak eta beste hainbat. Proiektuak hainbat eta hainbat dira, beti gaude hor burua hausten ikusteko zerri heltzen diogun, nola heltzen diogun, eta justu hain zuzen ere oraintze bertan 2023ko planifikazioa egiten gabiz, orduan egiten dugun azken finean da, hori, 2022ko urtea ebaluatu, ikusi zer egin dugun, eta haren aztertzen 2023an zer egingo dugun, ze programa errepikatuko ditugun, ze proiektuetan murgilduko gara. Eta ekitaldi horietako bat, bertan antolatzen dutenetako bat, gaur arratsaldean bertan, 7:00 abiatuta, bertso zientzia, pentsa plana nolakoa den, albaitari bat, astrofizikari bat, eta horiekin batera, bertsolariak, eta guzti horien gidari eta aurkezle, Kike Amonarriz. Beraz, pentsa hortik zer atera daiteken, horixe gaurko plana, baldin eta bestelakorik ez baduzue, Aiaraldean eskuragarri. Egindako lanaren ordainak izaten dira sariak, baina pelikula bat egindakoan sariak, txaloak eta alakoak ere jasotzen dituzte, baina nekea ere izango da. Paul Urkijo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz gaude, ondo? Ondo, pozik. Nekatuta, ze hau 11garrena, 20garrena, Euskal Zenbat garren elkarrizketa duzun, ez da? Ramatzat ja 2 aste
promoarekin, hemendik gara, gaur Madridetik etorri gara, atzo Bartzelona, duela bi egun. Non zauden ere justu akordatzen zarela, ez? Baina, bueno, beharrezkoa eta pozik. Bai, izan ere, guretzat erronka ere bazen, ez? Elkarrizketa original bat egitea eta horregatik pentsatu dugu, guk iratiz hitz egin beharrean, ze iratiz mundu guztiak hitz egingo du, hortzak taldeaz hitz egin behar dutela, jakin badakigulako diska ere ateratzea duzuela. Bueno, grabatu hasiko gara orain tema berriekin eta saiatuko gara ateratzen, baina, bueno. Eta hartarako tarterik geratzen altzaizu, Paul, ze azkeneko urteetan lana majo egin duzu. Orain tartea aterako dut, orain justo pelikula maituta, baina bai, 5 urteteko bide luzea izan da, irati. Txantxa zen ez genuela irati zitzen behar, noski. Pentsatuko zenuen bezala, ze orain bakarren batek ikusi ez badu ere, begira, iratik ze itxura hona da. Aitak egin beharra bete du, oentarren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitz eman egidak. Uteko, ular sendoa beharko duk Ibar jaun izaiteko. Neko gazte zindateke Ibar jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Luxa. Haren gatik zenbaiteko oraino dituzte sineste, ele-bele paganoak. Bada itzulo sakon bat oianaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizun ere hilo basoak, iratik. Norbaitek azken atxeman. Ez dut ipuinetan sinesten. Ahantziene izena eta ezen oiz berez aipa. 11 bat bider ikusiko zenuen zuk seguraski, baina ikusten duzun aldiro zer etortzen zaizu burura, Paul? Harritzen hau nola ote egin dugun hau. Bai, ze bide zaila izan da, ez? Kontutan eta jakinda gainera presioa ez egitea ez genukela nahi, baina mugarria ere badela Euskal Zineman pelikula hau, ez? Orain arte aurrekontu aldetik eta bintzat egitura aldetik eta inoiz egin den pelikularik handiena badelako, ez? Euskaraz egindakoen artean. Bueno, alde batetik bai, ore bat, olako gauzak entzutea oso polita da. Baina azkenean, peli bat egitu duzunean, barrutik ateratzen zaizun pultsio hori jarraitzen duzu, kasu honetan erraietatik eta bihotzetik, ez? Euskal mitologiari eta euskal kulturari eta euskal herriari diodan maitasun hori, jasotako hori, berriro emateko, ez? Eta hori izan da, ezinezko gesta hau, zehola izan da, euki dugu, oso rodaje latze izan da, eta izugarrizko ekipo txarra euki dugu, hau egin alizateko. Eta lortu egin dugu, eta ez dakite... Bai, aurrekontuari begiratuta bintzat, eta egia da zenbaki hutsak direla, eta zenbaki horien atzean zer dagoen, zuk inork baino beto dakizula. Baina, aurrekontua izan da, iaia 4 milioi terdikoa, ez da, 4,1 milioi, ordura arte edo haundiena, justu haundia bera izango zen, 3 milioi terdi ingurukoak, hor badago jauzi bat, egia da, batetik, diru hori lortzea ere ez dela erreza izango, eta hor seguraski zure bermea bazen errementarirekin egindako lana, ez? Hortxe bazenukalako balorean jartzeko moduan. Baina, horrek esan nahi du, zifrak eta handiak izatearekin, presioak, batenak eta bestearenak eta ere, handiagoak izango zirela. Bai, presioa beti dago, ez? Azkenan, edozein peli da, ez dakite, amildegitik salto egitea beti, eta burutik ateratzen zaizu zerbait gauzatzea, ez lurreratzea. Eta diru handia da beti pelikula bat egitea, beti da zaila, edozein generoko pelikula bat egitea, beti da zaila, baina kasu honetan ez zegoen
aurreko eredurik ez. Errementariaren kasuan ere gertatu zitzaidan eta 8 urte izan ziren pelikula altxatzeko. Kasu honetan 5 urte izan dira eta bueno, murrizten goaz denbora hori, baina bueno, kontua da proiektua ondo armatua izan, iruditeri guztia ondo desarrollatua eduki, hori produktorea konbentzitu ahal izateko. Bai, ze hor borrokaz, eta pelikula honek ere badu borrokatik asko, ez? Badalako edo bat, edo beste. Kasu honetan, esaten ari gara, pelikula handia dela, garestia, neurri handikoa, baina era berean pertsonala ere bada, ze zuk zer horrek aitortu duzu, ez? Zuk zure nahiak, zure ametsak, zure maitasunak zein diren hemen adierazten duzu. Ez dakidana da hor, oreka nola zaindu daitekeen, jakinda, diru asko tartean egonda, ekoiztetxek eta arriskua ere izan dezaketela pixkat desitxuratzeko zurea berez den proiektu hori, ez? Non jarri muga, noraino bai, noraino ez, noraino onartu, besteen kapritxoak ala eskatzen dutelako, dirua jartzen duenak ere horretarako eskubidea izango duelako, hor ondo manejatu zara? Bueno, gertatu zaidana da, nola aurretik ez dago erreferenterik, zerbait irmoki defendatzen dudanean, oso zaila egiten zaila horri kontra egitea, ze tipo hau esaten dute, tipo hau erotuta dago, baina eske behitu zer ekartzen digun, ez? Nola esango diogu hau hola izan behar duela edo beste era batean. Azkenan ez dago holako pelikula egiteko kulturarik hemen, orduan, bueno, hor pixkat aurretik noa, karrera horretan, eta azkenan lortzen dute burugo horra izan da ere, eta defendatuz, eta dena oso ondo argumentatuz, igertzen zaizulako sinistuta zaudela, ez? Hor ikusi ditugun marrazki horiek, zuk zer horrek ere egindakoak dira, ilustratzailea izanik, storyboardak ere zuk egin dituzulako, musika gero aipatuko dugu hor ere izan duzu parte hartzerik, azken finean, prozesu guztian zaude buru belarri sartuta, eta pentsatzen dut proiektu horrekin jendearen ganazoa zenean igertzen zaizula, batetik barruan zer nolakoa, eta bestetik ere erronka bazela, zuk aipatu bezala, orain arte alakorik egin gabe geundelako, ez? Eta euskal mitologiaren gainean alako pelikularik ere ez geneukalako. Hori da, bueno, nik hori egiten dut, nola ilustratzailea naizen ere, naiz profesionala, erraminta bezala erabiltzen dut, baina bai egiten dut, gidoia idazten duan enean, desarrollatzen dute, hori, pelikularen bisualki bilakaera guztia, storyboarda, arte kontzeptualak, lokalizatzera joaten naiz ere, lagunekin, leku batzuk jada ezagutzen dituen, beste batzuk ez, eta egiten dut alako liburu bat, tapa gogorrarekin, gauza solido bat ekoizlei aurkezteko. Eta hala konbentzitzen ditu da azkenean. Eta gero zer esaten diezu, begira, Conan, Excalibur, eta hoien gixako bat egin behar du, baina euskeraz. Hori da. Eta orduan begiratzen dizute esanez. Gizon hau. Bueno, nik uste alde batetik justifikatuta dagoela guztiz, ez? Nik uste pelikularen edukia euskaraz izan behar zuela, ez? Azkenean jaso ditudan eta ditugun elezar guzti horiek hain daude errotutak euskaran. Euskal mitologia badago naturan errotuta, eta euskararen bitartez heldu zaizkigu edo mantendu dira deidade pagano horiek, ez? Mari, Basa Jauna, Lamiak, Sugar eta hauek guztiak, baina ere euskara ere defendatu egin du naturak berak, ez? Euskal Herria da hain orografikoki hain dago babestua naturagatik, eta iruditzen zait beti pentsatu, zirkulo hori izten dela era oso polit batean. Euskaraz egin bertzen nuela garbitzen nuen, eta euskara gainera berezian. Errementarin ere Arabako euskerari egin zenion, keinu, era kasu hontan Nafarroan, Pirinio inguruan ari garenez ere, bertako euskalkiari hor keinu egin diozu, ezta? Bai, azkenean da pixkat beste erraminta narratibo bat, ez? Osa, pelikula euskaraz egitea argi geneukan, baina gero erdi aroan murgildu nahi baduzu ikuslegoa, ematen diozu euskarari testura hori, orduan, barneratzen zaitu gehiago mundu horretan. Azkenan, hori euskaldunontzako bat da bakarrik, ze euskaraz ez dakienarentzako, euskara bera irudituko zaigu ja zerbait esotiko eta legendarioa, ez? Baina Gorka Lazkano izango dugu, saio honetan datorren astean, justu lan honen gainikoak eta emateko, eta pixka bat alde hortatik nola izan den, eta pozgarria ere bada, ze atzo bertan ere prentsaurrekoan esan zenuten eta iragarri zenuten, 112 aretotan egongo dela estatuan, eta horietako askotan jatorrizko bertsioan ikusi ahal izango dela. Hori da, bai, azkenean erabaki hori aretoek erabakitzen dute beti.
Azkenan nahiek guk aurkezten dizkiegu dauzkagun kopiak, eta mesedez eskatzen diegu bertso originalekoa jartzea, baina haiek dira azken finean erabakitzen dutenak. Eta guretzako pozgarria izan da ikustea, gehiengoan bertso originalean egongo dela. Doblatua ere egongo da, baina gehiengoa bertso originalean bai. Aste honetan ere entzuten genion Eneko Sagardoiri elkarrizketa batean, beste komunikabide batean nola arek ere azaltzen zuen. Orain arte askotan azpimarratu izaten genuela pelikula bat euskeraz zela, zergatik egiten zen euskeraz, baina zorionez iritsi garela momentu batera nun hori ere etzaigun handigarria egiten eta halako azalpenik ematen eman beharrik ez dagoen, ez? Beraz, horre aurrera pauso bat eman dugu, ez? Bai, estatu mailan ja nabaritzen dugu geroz eta gutxiago galdetzen digutela hori, ez? Edo, zoriontzen gaituztela euskeraz egiteagatik. En plan, ze polita, soinua, hola izan behar zuen, eta hori geroz eta gehiago entzuten dut kanpoan. Errodajeari heltzen badiogu, ze errodajea ere etzan xamurra izango, jakinda naturari berari ere protagonismo berezia eman nahi izan diozula, iaia protagonista bat gehiago ere bada, eta dena alaxe egin duzue, benetako tokietan, hor kromarik eta alakorik ez dago. Eta baldintzak ere alakoxeak izango ziren, ez, Paul? Bai, argi neukan, azkenan pelikula epiko eta handi bat hemengo baliabidekin egiteko, dena dauka zentzu azkenean. Euskal mitologiako pelikula handi bat egin eguzu, 8. mendean, dena da natura, ez? Bale, gazteluak daude eta bar. Baina naturak ere emango dizu produkzio balore hori, epikotasun hori. Eta Euskal Herrian dauzkagun paraje zinobeak, ederrak, hori erretratatu nahi nuen ere, ez? Zer gainera, natura horretan, lehen esan duan bezala, mito guzti hauek daude guztiz erlazionatutak, ez? Natura da protagonista historian ere. Eta, eta naturaren preservazioarekin ere da, zer ikusia dauka pelikularen mamia, ez? Mezuak ere hortik baduela asko. Hori da, erabiltzen dugun esaldia, izena duen guztia bada horrek, ez? Alde batetik bai, preservazio hori, iraunkortasun hori, ipuin eta izaki mitologiko hoien preservazioa, ez, alde batetik, baina gero natura ere, ez? Bai, eta naturak egin dizkizu gauza batzuk zaildu eta besteak erraztu. Esate baterako, kobazulo batean errodatzera bazoaz eta argi artifizialik erabili nahi baduzu, adi egon beharra daukazu, ez da, eguzkian nola dagoen, zein ordutan aterako den, eguraldia nolakoa daukagun. Hori da, bai. Azkenean, leku naturaletara bazoaz, beti da akzesoa eta beti saiagoa da, orduan makinaria guztia gutxiago eraman behar duzu, eta nik beti lan egitut Gorka Gomez argazki zuzendariarekin, eta bera makinoi bat da, eta planifikatu dugu guztia eguzkia mandrearen arabera, pixat oso organikoak izan da naturarekin ere, natura ondo erakusteko eta bar, baina egia da, hori, ekipoa leku horietara llegatzeko sekulako esfortzua egin behar izan du, baina bestalde batetik ederra izan da esperientzia. Eta lagundu dizu, zelen esan dugu aurrekontua beti nahi izaten duzu ez zuzendariek handiagoan noski, horrek ere bestelako baliabideak eta ere errezten dituelako, baina esate baterako estra gutxi dagoela eta disimulatzeko nola moldatu zinen horre, belainoak eta ere lagungarriak izan ziren, Bai, beti jolasten duzu. Bai, nik uste beti jolasten duzu zuzendari moduan limitazioekin. Nire kasuan ere, 20 urte daramatzat laburmetreak egiten, eta fantastikoa egiten duzunean, beti nahiko inventiba handia izan behar duzu, hau nola egin, ez dakiz der. Eta kasu honetan, adibidez, hori, izaki mitologikoak erakusterako orduan, adibidez, beti naturarekin jolastu, sugerenteago izan, errealismo magikora bideratu, efektismora baino, eta figuranten kontuan adibidez, horregako gudaren sekuentzian, geneuzkan, imaginatu, 70 figurante. Baina, hori ehunka eta ehunkako ejertzitua da. Orduan nola egiten dut nik, planteatzen dut adibidez, kamera bataia erdian sartu eta violentzia guztia kameraren gainean erori dadila, eta gero plano sekuentzia faltsu bat egin, non daukasun espazio bat dauzkazula soldadu batzuk egiten koreografia bat, kamerak aurrera egiten du, pasatzen da bat gainetik, korta, eta soldaduak aldatu eta jarraitu, ez? Erreziklatu dauzkazun soldaduak irudikatzeko daukazula, ez dakizela zenolako budalostea. Eskerrak hori dena buruan oso garbi duzun, ze ospere alaxe duzu, ez da, errodajetara joaten zarela oso garbi edukita, zer nahi duzun, mugimenduak zein izango diren, eta dana ondo neurtuta dagoela, ez da, improvisaziorako tarte handirik utzi gabe.
Normalean, oberena da aukitza guztiz dena ondo pentsatuta, aurrekontuari begirare beldurrik ez izateko, hasiera batean plan bate izan behar duzu, baina gero egon barzara beti irekita hori organikoa izatera. Edozer gauza gertatu daiteke, beti egon barzara pixkat irekita entzuten begiratzen, gertatzen diren gauzen arabera, pixkat planifikazioa aldatzeko, hori beti egin behar da. Eta nik nabaritzen dut ere, pelikula egiten noan enean, esperientziak ematen diala ere, lasaitasun hori jasotzeko etorri behar duen edozer, eta horrekin jolasteko. Hori errodajearena, ibilbideari errepaso bat emango diogu gerora zinearetoetan eta nola izan duen jaialdietan, zegia da, luz egin zaigula itxaron aldia, atzeratu zenutelako, ez da, estreinaldiaren data, baina nolabait ere, hasiera eta etzan hasiera makala izan, Sitgesen eman zenioten, bertako zine jaialdi ospetsu hartan, bisari irabazen izten dituztelako, batetik publikoarena eta bestetik efektu berezi oberenei emandakoa, hori ere pelikula batentzat aurkezpen txartel egokia, ez? Sitgesen bisarirekin abiatzea. Gainera, Sitges bada nazioarte mailan, fantastikoan, eminentzia bat festival moduan, ez? Baude, holako fantastiko festival batzuk oso importantean direnak, eta Sitges importantean erikoa, ez? Eta, klaro, hor daude mundu guztiko pelikula pila efektu askorekin, eta horrekin lehiatzen gara. Orduan, alde batetik, publikoaren saria jasotzea, hori ja niretzako importantena, azkenan importantena publikoa delako, ez? Publikoaren txako delako pelikula, baina gero beste alde batetik, efektuena ere jasotzea, ikustu duzu, teknikoki maila lehiatu daiteke, ez dakit, estatu batuetako edo Koreako, direla bi industria oso indartsu kontrako lehian, badukagola pisua ere, ez? Ahalduntzarik eta bat ere badela, ez? Askotan pentsatzen dugu hori kanpotarrek bakarrik egin dezaketela, eta pelikulak erakusten duela, hemen ere, Euskal Herrian ere, guk gerorrek ere egin dezakegula alakorik, ez? Eta etxera etorrita gainera, Donostiako beldurraren zinemaldian ere, han ere publikoaren sari irabazi. Beraz, nolabait ere baieztatzera etorri zen Sitgesen ikusitakoa, ez? Hori da. Eta ez da makala, Donostiko beldurrezko asteko publikoa, ez da makala. Ni naiz publiko horren parte, eta badakite nahiko zorrotza eta arriskutsua dela, baina horrek sekulako proiektua izan zen, eta etxan, hori Euskal Herrian estrenatzea goza bat izan zen. Durangon ere, ahotsenean ere egin zenuten ez da alako pase bat, eta bertan ere ikusten zen, jakin mina bezain beste euforia ere bazela, ez? Baitere lehen alduntze hortazari ginela, nik uste dut somatzen dela, bai sektorean, bai kultura munduan, nolabait horren zati zuzena izan gabe ere, ekipoko kide izan gabe ere, poz hori eta ere partekatzen dela, ez? Nik uste, pelikula bada, beti esaten dute, dela maitasun pelikula bat, genero fantastikoari maitasuna, monstruoi maitasuna, baina baita euskal mitologia eta euskal herriari maitasuna, ez? Eta nik uste hori pixkat kontagiatu egiten dela, eta partekatu egiten dela, Durangoko azokako kontekstu horretan, dauden euskaltzale guztiekin, nik uste hori nabaritzen dela filin hori. Gero etorri ziren Goya sariak. Eta Goietara ere kontentu gindoa zen, ordura arteko bidea ikusita, 5 izendapen ere bazeuden, eta, batenak ere pozgarriak zirenak, baina Sevillatik eskutxik etorrin, Paul. Ez dakit horrek zuen moralean ere izan ote zuen eraginik, edo jakinda joku arauak zeintzuk diren, hori ere gertazitekela. Ara, 5 izendapen eukitza guretzako ja sorpresa izan zen. Sevilla pelikula estrenatu gabe, sartu egin ginen justo pelikula urte hasieran estrenatuko zelako, eta baude beste pelikula batzuko laitu dutela. Eta akademikoak pelikula ikusi dezakete, baina azkenan promori gabe eta zaila da. 5 izendapen eukitza guretzako izan zen sekulako sorpresa. Eta esan, gainera, sarata egiteko, gero estreinaldiari begira, ondo etorriko zaigu. Baina, ni igual sinisten nuen, igual gutxienez efektu bereziak eta jantzitegia igual eramango zituela, baina azken finean, gero ikusi genuen ez, normala ere, azkenan joko hau horrela da, eta ez da ezer gertatzen. Ez da, gaina ikusten da, gitarrik ez onartu zenutela, Paul, ze orduko hitzak ere baditugu. Pozik ekipoarekin hemen, gozatzen, pelikula promozionatzen, eta hori importantena. Gero, jendea pelikula ikustera joatea. Hemen egoterekin oso ondo. Eskaparate bikaina dau. Tristurarik ez? Hombre, momentuan pizkate
Ni nago orain ja pentsatzen estrenuan, nago pentsatzen Euskal Herriko ikus eta entzulegoan, eta bueno, hau azkenean da industriari ematen dizkion sari batzuk, ez dakit. Orduan nik ez diot buelta gehiagirik ematen. Maite Arroita Jauregi eta Arantzazu Kallejak haiek egin dute soinu banda, baina hori ere zure ideiatik abiatuta. Zezuk emantzenien hasierako melodia bat, esan dugu, musika talde ere baduzula, ilustratzen ez ezik musikan ere eritzen zarela, eta horrekin ere arro, ez? Benetan ematen diolako guzti honi behar duen olako zelofan papera, ez? Opari hori borobiltzeko. Bai. Bueno, ez da musika guztia baizik eta banda sonoran dagoen abesti bat, pelikularen hasieran eta amaieran dagoen abesti bat. Eta, bueno, nik idatzi nuen letra, koplaren estrukturarekin, bertso bat, rimarekin, nik institutuan ere bertsolari ikasi nuen, eta, bueno, baduzkate nire pinituak egin ditut, eta, bueno, taldea ere. Eta pixkatean, hasierako zati horretan, euskal mitologiako panteoi horren genesiari buruz pixkat hitz egitea, Amalurra, bere bi alabak eguzkite jargi, bere seme Maitale Zugar, ez da, mundu hori, eta gero amaieran, izteko, izena duen guztiaren transmisioaren ondorio hori, nola, mantendu behar ditugun izen horiek jarraitzeko existitzen, ez? Bai, ze orain arte tramaren gainean eta aktoren gainean ez dugu ezer esan, orain aztertuko ditugu banan-bana pelikularen protagonistak, ze azken finean alaxe abiatzen da, ezta? Eneko Aritzak bere buruari jarri dio erronka bat, berriz ere bere aitaren eta lurrak berreskuratu nahi dituelako, eta horretarako Karlo Magnoren altxorra eta non gordeta dagoen esaten diote Irati izeneko neska gazte pertsonairen batek, alako batek emango dizkiola azalpenak eta haren bila abiatzen da, ez? Eta hor ikusten dugu, zurekin lanean berriro ere Eneko Sagardoi. Errementarin ere batera aritu zineten, eta bera kontentu ikusi dugu, besteak beste, muskula eta irabazizuelako, baina erronka zaila ere jarri omen zenion, zaldi gainean eta behar bezala ikasita egin behar izan dituela, ez da Enekok? Bueno, Eneko horrena argi neukan, ja errementariren promozioan komentatu nion proiektu honekin atziko nintzela, eta kontua da gero, bera, modifikatu egin behar izan duela bere gorputza, katxas jarri, espatarekin ikasi, zaldian eta bar, eta, sekulako lana egin du. Eta kontentu geratu da bera, atzoko prentxaurrekoan ere, alaxea zaldu zalako? Izan da oso divertigarria pelikula hau egitea, ez? Eta sentitzea denbora guztian zerbait historikoa egiten ari garela gure zinemarentzat, ere bai. Eta daramadana pelikula honetatik niretza da postasun, maitasun eta emozio handia, ez? Paulekin berriro beste pelikula bat eta olako talde batekin egiteaz. Hortxe Enekoren hitzak, beraz, errepikatu duenerako lehendik ere kontentu izango zenuenaren seinale, baina deskurrimendua pelikula honetakoa Edurne Azkarate. Ez? Argi zenuen berak behar zuela, behin kastina ikusita? Hori behin kastina ikusita, nire nuen ezagutzen, eta, kastinera ekarri zuen, guk eskaletak moldatzen ditugu gidoiaren zatitxo batzuk, daudela modifikatutak Euskara zahar horretan, ez? Gorka Lazkanok jarritako nabardura horiekin eta bar. Eta Edurnek ekarri zuen Euskara hori jorratuta erabatean ikusi genuela eta hori da pelikularen Euskara. Berak soinua eta bar. Eta gero, daukan fisikoa, pertsonaiak behar duen animalitasun hori, ez, indar hori behar zuen, eta frogan egiten genituen froga fisikoak izugarri ondo egin zituen, eta gero aparte daukan begiradan magnetismo hori, iratik behar duen magnetismo hori, eta gero pertsonak transmititzen duen bakardade, tristura eta indar hori ere berak transmititzen zuen. Bitik bi, ze uste dut, Edurne bera ere oso kontentutzi duzula. Niretzako da alde batetik ametxe bat betetzea, pelikula bat egitea bera hori ere zaila delako gure ogibidean, eta egiteak berak suposatzen du sari bat, baina niretzako eramaten dudana da pelikula ezin hobe batekin iristea zinera, ez?
Horixe, berak aipatzen zuen. Bere lehen pelikula da, pasada da. Bai, ez da, bai. Nik uste dut asmatu duzula, eta gainera berak aipatzen zuen, ez, erronken artean, ze gainerakoek, Eneko Sagardoik bazuen pertsonai historiko bat, ez da, Eneko Aritza, kasu honetan. Besteek ere, pertsonai mitologiko batzuk, zure antzera, gurasoen gandik edo, behin eta berriz entzun ahal izan ditugunak. Baina berea bazen hor, erdibideko gauza bat, ez, eta orduan, erronka ere berarentzat politia bazela zentzu hortan, berak markazezakelako nolabait bide hori ere bai, ez? Bai, oso lan polita izan da, ez bakarrik edurnerekin, baizik, Enekorekin bien arteko lan hori, ez, nola loditu eta mamiatra diogun, aragia eman diegun pertsona joiei, ez. Normalean, genero fantastikoan, gertatzen da askotan, erori zaitezkela pixkat arketipoaren arriskuan. Salduna, la salvaje, monjea, zorgina, pixkat pertsonaia arketipiko horiek. Eta Eneko eta Iratirekin asko hitz egin genuen, pixkat arko dramatiko horiek sortzeko, eta zer zeukaten buruan pertsonaia horiek, eta Iratiren kasuan etzen bat ere erraza, hor dago, bi mundu horien artean, berezko eta aidezko mundu horien artean. Hankabata mundu bakoitzean. Hori da, eta egia esan oso lan polita egin zuten, eta oso polita izan zen hiruren arteko lan hori. Eta gero bada, beste hirugarren protagonista bat, gutxiago agertzen dana, iragarkietan ere ia agertzen ez dana, ze pelikularen sekretu handienetako bat da, Mari, guztiok ezagutzen dugun Mari horrek ze itxura ote duen, eta zuk horretarako itziarritu erabili duzu, baina itxura ere nahiko aldatuta, ezta? Bai, niretzako pelikularen aitzakietako bat, egitearen aitzakietako bat da Mari Jainkosa zinera eramatea eta Mariri omenaldi bat egitea, ez? Eta horretarako behar genuen sekulako indarra zuen emakume bat, ez? Aktoresa potente bat, eta, Itziarrekin hitz egin nuen, gainera Itziar Mariren gurtzaile sutsua da ere, orduan esan nionean, bera pospozik hartu zuen eta sekulako lana egin du. Esan duzu indarra handia duela Itziarrek, baina zuk zer horrek ere indarra atera arazi zenion, eta begira nola? Mari pertsonajea ez da edozein pertsonajea. Niretzako da opari handi bat esan dut askotan. Baina gogoratzen dut, azkenengo rodajearen azkenengo momentuan sartu nintzelani, eta azkenengo egunean, Paulek eskatu zidala, botako zenuke irrintzi bat grabatuta eukitzeko, eta Posalagoako kobasulo erditik botanuen irrintzi bat, holan, tipiko amaitzen dauena, eta esan da, oso alaia da hori. Bota baldozu irrintzi bat, oiu batez, amaitzen dauena. Eta botan euen, eta zeo zer mugidu zan hor barruen, urten nintzela kobasulotik dardarka. Zeo zer oso sakona, oso sustraitua, oso aintzinekoa, ez dakit, nik igual oso mistikoa naz, baina eta hori eroaten dut. Eta Itziarren barrukoak irrintzi horrekin astinduta mugitu ziren bezala, pelikularekin ere uste duzu jendearen barrukoak eta ere astinduko direla, Paul? Hori espero egia esan, azkenan pelikula bat entretenigarria izateko, niretzako emozionaintea izan behar du. Mugitu behar zaitu barrutik, ez? Zerbait kitxikatu. Eta hori da intentzioa, lortzen dugun. Alderaketen beldurrik ez, batetik errementarirekin alderatuko dute askok badakizu, eta gero fantasia kontuekin eta bakarren batek esango du, El Señor de los Anillos baino euskeraz. Eta zuk hor, garbi duzu, eta uste dut pelikularen helburuetako bat ere izan dela hori, ez? Erakustea, kanpoko erreferenteetara jo gabe, guk gero horrek ere etxean baditugula erreferenteak, eta guk gero horrek baditugula historiak zinemara emateko modukoak, ez? Bai, alde batetik, niretzako errementarirekin alderatuz, aurrera pausua da, ez? Ni ikasten noa, geroz eta pelikula, kasu honetan bikoitza baino handiagoa da, ezberdina, niretzako handiagoa da denan, kontzeptuan, irudian, sakonagoa da, errementari dago euskal folkloreko pelikula, ipuin batean oinarrituta, baina Irati hitz egiten du beste gauza potolago batzuei buruz, ez? Niretzako pelikula handiagoa da. Eta konparatzen badute El Señor de los Anillosekin, nik alagu moduen hartzen dut egia esan, fan handia naiz Tolkienena eta Peter Jacksonena, beraz ez dago bat ere gaizki. Hortik hasita ez dut gaizki hartuko.
Hori da, orain momentuz behintzat, gure kulturaren eta gure hizkuntzaren berri, makina bat zine aretoetan izango dutela, eta behar duguna da orain hori gainera denboran luzatu dadin, jendea zinema aretoetara joatea. Eta aipatu dugu gaur, 2 euroko deskontu zuzen ere izango dutela, ekimen horri esker, beraz, aitzakirik ez da geratuko, eguraldi ere kaskarra jarri dugu, jendea zinera joan dadin. Hori Mari izan da. Mari izan da. Entxufea baduzu arekin ez, eta orduan igerri da. Mariri kontra egiten ausartuko ez garen ez, horixe, danak zinera joan beharko dugula. Eskerrik asko, Paul, eta zorte honona izan dezazu. Mi esker. Zuri. Zazpi urteko neska bat da. Baldarra. Gizonezkoa. Zaharren, eiztari zaharra. Bekatuen lapurra, deituko dio. Ez aidazu, nola lapurtu didazun. Askatu, eta utzi dazu azaltzen. Ez eman beteko ez duzu nitza. Borreroa, hala, biktimeko guzteak hautzi ditut. Pertsonaiak aurkitu eta haien historiak kontatu. Potolotsua zen. Bai. But he never met a girl like me. Never met a girl like me. I'm gonna take him for all he's got. Send him home to his family. He never met a girl like me. Hortxe, agendan apuntatu beharrekoak eta esan duguna. Iratiren estreinaldia ere bertan apuntatuta geratzen da. Ander Baina Garramenteria, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Adi ikusi zaitut, Paulek esandakoak entzuten, eta orain eskatuko dizuguna da, hori, Paulek izkutuan edo utzi dituen beste sekretu horiek edo, arek aipatu ez dituenak ez zuk ere aipatzeko, ze berak sortzailearen ikuspuntutik aipatu du, zuk badakigu ekoizle lanetan eta aritzen zarela, beraz hortatik ere badakizu apur bat, ikusle gisa ere bai, iritzi bat eta kriterio bat baduzu, eta gu horretaz fidatzen garenez, horixe, eginkizun hori jarri dizugula zuri, A aldea eta orain B aldearena, ezta? Saiatuko gara behintzat, aipatu dituzu gauza batzuk, orduan ez dut errepikak hori izan nahi, baina bai azpimarratu iratik daukan garrantzia film bezala, ez? Ja ez historioa bera kontatuko duelako, azkenean aipatu zu ez, historia zeri buruz doan, baten baino gehiagotan Paulek berak esan du ez, nola mitologia horretatik abiatuta sortu dituen hainbat sortu ditu berak pelikulak, aurreko pelikula ere errementari mitologikoa zen, eta kasu honetan garrantzitsua da ez horregaitik bakarrik, ez? Mitologian hastu duelako beste osagai batzuekin, ez? Eta eraman gaitu espada edo zaldun pelikula bat egitera, ez? Akziozko pelikula bat, eta berton egindakoa, ez? 4,3 milioi euroko aurrekontua dauka pelikulak, eta erronka handia izan da nik uste berton errodaturen pelikularik garestiena delako dudarik gabe, eta horri gehitu behar zaizkio 12 kopia horiek babesteko erabiliko duten aurrekontu hori. Produktuari erreparatuta, lehen esan dugun bezala, pagotxa ere eman dezake, ez, alako dirua izateak, baina noski, beti ere ez dela nahikoa izaten eta gehiago nahi. Hori da. Meritu handiena, pelikula honen meritu handiena da, guri asko iruditzen bazaigu ere, pelikula txikia dela, ez? Genero honetako horren epikoak diren pelikuletan 4,3 milioi ez da ezer. Eta hemen zukutu dute azken euroraino, ez? 101 pertsonako lantaldea, 8 astez, aritu da Bizkaia, Araba, Gipuzkoa, Nafarroan bertan eta Gaztelua, Loarren, Hueskan, grabatuta dago, justu gaur bukatzen da, gaur ostirala bukatzen da, bertan beste pelikula bat grabatzen ari dira, eta kuriosidade moduan ero, bertan eszenografiaren zati bat herriko tabernan bertan utzi zuten Loarren, eta orain bertara bisitatzera baldin bagoaz, hori sartuko gara iratiko eszenografia horretan, ez? Ikusten ari gara batailaren irudiak, ez? Nola izan zen oso garrantzitsua, efektu berezi pila bat erabidera, eta efektu berezi ez gain, efektu fisikoak ere bai, ez? Eta jantziak ikusten ari gara hor, Nerea Torrijos... Izendapenetako bat ere jantzitegiari zegokiona zela, Goia sarietan. Hori da, Nerea Torrijosek Akelarrerekin Goia ekarri zigun, oraingoan ezin da izan, baina hemen egin duen lana
izugarrizkoa da, ez? Pertsonaia guztien jantziak zerotik josita daude, eurek egin dituzte, eurek diseinatu dituzte, hor spoiler txiki bat, Mariren itxuraren ingurukoa, eta begira... Txiki-txikia izan da, eta gaitzerdi. Eta hementxe loharreko gaztelua, ez? Nola Jon Serranok eta David Zerasek zuzendutako lantalde horrek zelan egin duen, ez? Efektu fisikoekin bertan, eta efektu digitalekin gero postprodukzioan, baina lana... Efektu gutxi onak, baina gutxi esan dugun zela naturaz probestu delako, eta gehienak ere Euskal Herrikoak, gero horre jokatu dezakegu horiek asmatzera, ez? Loharreko gaztelua aipatu duzu, Urabai Hueskakoa, baina bestela Euskal Herriko bazterra. Ez ginateke kapazak izango jakiteko non dagoen zer, eta hori ez, agertzen diren elementuak irati eta enekoren arteko harreman honetan, ez? Natura eta bizi moderno horren arteko dikotomia horretan behintzat, agertzen dira basoak, agertzen dira errekak, agertzen dira kobasuloak, eta horra errodatzera joan egin behar da, egun bat pertsonako lantalde batekin, ez? Eta aipagarria hor, nola harrikrutzeko kobasuloan 20 minutu inguru lokalizaziora heltzeko, eta bidai hori egite zuten egunero, astebetez, eta bertan egun osoa pasatzen zuten, eta ezin atera bertatik, ez? Bakoitza bere botellatxoarekin. Bere beharrak egiteko. Bere beharrak egiteko, baina hori, errodaje oso gogorra izan dela, eta hemen errodaje bat nolakoa den ez dakienak, ez daki honen atzean dagoen lana, ez? Aipatu izan dugu, zinemara joatea dela sarrera berean, prezio berean, hau 2 euro merkeago, baina prezio bertsuan, konparatuko dugula Eraztunen Jaunarekin edo bestelako superprodukzio handiekin, ez? Eta kasu honetan, lantaldeak egin duen lana aurrean eta atzean daudenek izugarrizkoa izan da, eta fizikoki ere nahiko lan gogorra izan da, 8 aste asko dira. Hemen normalean pelikulak 6 bat astekoak egiten ditugu, 8 desente da, baina horlako pelikula batentzat 8 ez da ezer. Orduan, hori, garrantzitsua da hori ere azpimarratzea, ez? Nola zukutu duten azken euroraino, eta hemendik Pauli berari ere aitortza bat, ez? Bera ekoizlea ere badelako, bera auka meritua, 5 urteko bidaia esan dugu, hor bidaide izan dituenak apurka-apurka gehitzen doaz, baina berak imaginario hau euskara horretan, ez? Aipatu zuen hizkuntza berezi horretan, aktore hauekin hori guztia bera defendatzen joan da, hasieratik bukaeraraino konbentzitu ditu hainbat bidaide parte hartzeko, konbentzitu du atzean dauden tekniko talde handi bat ere bertan egoteko, eta egin duen lan hori ere azpimarratzekoa da. Eta Euskal Zinemagintzaren historian, Euskal Herria zinemagintzan ez ezik, zinemagintza Euskal Herrian ere indartu duela esango nuke pelikula honek nola baitez, eta horregaitik animatzen dut etxean dagoena, joan dadila eguraldia lagun, joan dadila zinema aretoetara, pelikula ikustera, ez? Eta hori, esan duena, historia unibertsala ere bada, iratiren zikloa izeneko komiki batean inspiratuta, Paulek oso bere egin du, bere lenguaia propio horretara ekarri du, aktoreek ere eraman dute Eneko eta Edurnez ari gara, Itziarrez ari gara, baina Nagore Aranburu, Ramon Agirre bera, Iñaki Beraetxe, Patxi Bizkert, badagor, Unas Jaiden gaztea, badagor hainbat lantalde izugarri bat, eta bueno, hori nik uste dut igertzen dela, ez? Pantaila honetan, eta esan dezakegula, ja hori, mugarri bat izan dela pelikula hau, bai aurrekontuari dagokionez, bai Euskal Herriko zinemagintzaren garapenerako berarentzako, eta bueno, historiaren unibertsaltasuna ere aipatu nahiko nuke, ez? Bagabiltza hor folklore eta gure eta leyenda eta guzti horiek egiten, baina azkenean Paulek berak aipatu du, ez? Maitasun historio bat da, zentzu askotan, ez? Naturari maitasuna, ematen digu zer pentsatua gaur egunetik ere, ez? Nahiz eta 8. mende horretara salto egin, hemen agertzen diren historietako asko, mitologikoki lantzen badira ere, gaur egungo hainbat hausnarketa plazaratzeko aitzakia ere badira, ez? Eta zuzer horrek egin duzun bideoa ere, prestatu duzun bideoa ere, ederra izan dela musika lagun gainera, ze musikak benetan laguntzen digu ere girotzen, eta hori da, Paulek aipatu du hori da, irudiekin agian berandutxo noa, baina ikusi ditugu hor Arantzazu Calleja eta
Maite Arroita Jauregi, Mursego, ikusi ditugu hor, Paulek berak sortutako abestia, ez? Kopla horretan oinarritutako abesti horrekin hasi eta bukatzen da, kopla bera baino, abesti herriko jori baino, askoz bukoliko eta tristeagoa da agian pelikulan azaltzen den hori, baina bai laguntzen digu unibertso horretan sartzen, ez? Eta musika dago oso ondo sartuta pelikula osoan zehar, eta esan beharra dago soinuan ere lanketan handia egin dutela, surround askoko pelikula da, konparatuta beste euskal ekoizpen batzuekin behintzat, edo inguruan ditugun Europako beste ekoizpen batzuekin behintzat, atmosfera ere landu dute, hau da, teknikoki ere, bai gorkak argazkiarekin eta bai atzean dauden lantalde horrek egin duen lana handia izan da, ez? Errodajetik hasita bukaeraraino erronka handia izan da, eta nik uste dut zinemaretotara doanak gozatuko duela, eta pantaila handian ikusteko pelikula dela naizta gero, etorriko diren pantaila txikiagoak ere. Pantaila handian eta euskaraz, jatorrizkoan aldala behintzat, ezin denak ulertzen ez duelako, horretarako ere behar bada balioko du, ez? 112 pantaila horietatik ez dakitzen bat izango diren jatorrizko bertsioan, baina bai Asbestasek galegoz estrenatuta eta frantsesez azpidatzita estrenatu da bikoiztu gabe, hau bikoiztuta estrenatuko da toki batzuetan, baina 5 milioi daramatzaia Asbestasek jatorrizko bertsio horietan, ez? Eta ikusi dugu hizkuntza bera eta jatorrizko bertsio hori sustatzen baldin bada, eta hori bada aukera jendeak erantzun egiten duela, ez? Ohitura aldaketa da, eta nik uste dut hau ere zentzu horretan mugarria izan daitekela. Ba, eta pelikularen leloak dioen bezala, izena duen guztia baldin bada, eta zuk zer horrek aipatu duzu, honek balio digu, gureari izena jartzeko eta bagarela ere aldarrikatzeko. Hori da, aldarrikatzeko eta badiote, eta oso zentratu du igual, eta promozio asko zentratu da mitologian eta euskal kutsu horretan, eta hizkuntzan berean, ez? Zoritxarrez, oraindik ere, betikoa da, ez? Euskera genero bat balitz bezala jartzen dela, ez? Badaude akzioa, badaude drama, badaude thrillerrak, eta badago euskarazko sinema, ez? Baina kasu honetan nik esango nuke langa hori ere gainditu dela, hau akziozko pelikula bat da, jendeak horrela akziozko eta pelikula epiko bat, ez? Eta jendeak horrela sentitzen duela, ez? Ja ez da orain dela urte batzuk esate zen, ez? Euskarazko pelikula bat, edo nik uste zentzu horretan zentratu unibertsaltasun hori azpimarratu nahiko nuke, ze historia azkenan unibertsala da, eta mitologiek badaukate batak eta bestek euren arteko lotura bat, ez? Nahiz eta gurea izan. Eta hizkuntza ere, lehen aipatu duzu, nola Berlinen euskera entzungo den, nola, 20.000 espezies de abejasekin, nik uste dut euskara ez da genero, baizik eta akziozko pelikula bat da, pelikula on bat da. Hori da, batzuk izan duzu, ikusteko zortea, beste batzuk hortxe irrikitan gaude, baina seguru gaude jendeak ikusi orduko ere, tertulietan eta holako bezalako mai inguruetan eta ere emango duela. Zer esanat, beraz izango dugu aukera berriz iratiz hitz egiteko. Eskerrik asko, Ander Bainagarmenteria, eta gure ikusleek badakizue, astelehenean hementxe izango garela, ohiko orduan, ordura arte txintxo ibili, eta izan.